Bai, bueno, arratsalde on guztioi, eta ongi etorri Urretxutik egingo degun futbol salako Euskal Ligako partearen zuzeneko emanaldira. Gaurkoan aurrez aurre izango dira Goierri Urretxu taldea eta Leioatik etorretako Leioa Ibaraki. Giro bikaina gaur pabelloian, zale ugari armaietan eta dena prest dago partida hasteko. Zuekin Jorge Antezapitu, eta hemendik kontatuko dizuet kantxan gertatzen den guztia. Jokalari dagoeneko ja kantxan daude, eta azken prestaketak egiten. Bueno, epailea erdiko puntura hurbiltzen, eta seitun hasiko da partida. Urora Goierri aldetikan titularrak dira Atezaina Julen, gero Joritz, Gari, Roman eta Montxi. Eta Leio aldetikan titularrak Atezaina Txori, bosen bakekin Bargaz, 15ekin Korrea, 18ekin Jon eta 6ekin Sendoa. Partida hastea doa eta espero dugu partio polita izatea aldirik kiroldegian. Gaurko neurketea oso garrantzitsua da Goierrirentzat. Urretxuko taldea sailkapenaren beko aldean dago, 8 punturekin, eta aurkaria Leioa 23 puntu dauzke, eta berez oso ondo Montxi jokaldi ederra indu eta kanpora baloia. Esaten ari nintzana, liga amaitzeko 9 jardunaldi besterik ez dira falta, eta Goierri puntua premiaz behar ditu mailari eusteko, borrokan jarraitzeko. Zen azkeneko doaz, azkeneko han lehen itzuliko partidan neurketa oso parekoa izan zen, 4-3 galdu zuten, eta espero dugu gaur irabaztea. Goierrik berez 8 puntu dauzke, 21 partidu jokatu dituzte, eta horietatik 17 galdu, 2 berdin du eta 2 besteik ez dutela irabazi. Kornerra, pitau du. Aber kontrarazoan, Gari dijo baloiakin, oso ondo botata eta geldiketa erra indu. Bereze, Gari berreskuratu du, Romani pasa baloia, Juleni, Montxi, atzekaldea, Roman, galdin dute baloia, kontu zoain, eta arbitroak bota indala dira xedo, eta ondo Montxi. Bueno, partida goz hasi da. Lehenengo patzea gozo, bueno, Leioari da erasotzen da Goierri momentu honetan defentsa lanetan. Kontuz orain aukera ederra dauke eta kanpora. Aukera ederra aukido bosten bateak, Bargazek eta eskerrak kanpora botatu nahi. Montxi baloiakin, presioa Leioa, eta momentuz Goierri hor atzekalden sartuta eta ezin atea. Ondo oraingoan, Julen, esan behar dago, bueno, taldea oso gaztea dela, nik batazbesteko adina uste 22 urte diala, baina, bueno, hau da ona eta honekin jokau behar. Lesionatu batzu dauzke Goierrik eta, bueno, azkenen luze egiten nahi zaie liga, ez? Aurtengo liga
gaizki hasi dira, eta momentuz zuloan daude. Kontuz orain, kontuz errebotea eta zutoinea berriz eta kanpora. Sufritzen nahi da momentu ondan Goierri. 3 aukera segido ditu Leioak, eta ondo Montxi, berriz ateko sakea. Ez alboko sakea dirazi du epaileak, aurrera. Kontuz orain galdu indu berriz baloia, eta ondo Julen, geldiketa ederra indu, baina sufritzen momentu honetan Goierri. Ez du ezer adirazi epaileak, bera salboko sakea kanpoko taldearen alde. Ondo Montxi, defensa lanetan, Leioa urrengo partidak nahiko zailak izango ditu, aurrean dijosten taldearen kontra. Kontuz orain Leioa, berriz kalera, kanpora, eskerrak, ez dia lasmatzen nahi, zeren aukera pila bat egiten eukitzen nahi dia, baina ez du momentuz usna markagailuan. Orain ondo jokaldi ederra Goierri induna. Romanek azkenen atezaina gelditu dio, baina ezin hobea. Jokaldia, kornera berritzen, dirudi suspertu indala pixka Goierri, azkeneko jokaldi ederra izan da, eta azkenen atezaina gelditu dio Romani, baina aukera ederra izan gari. Baloiakin, ondo, berrize, oso ondo, eta atezaina erni ibili da. Berrize kornerra, Goierrinen alde, berrize gari, ondo, baloiak ondo, eta Goierrin aldeko alboko sakea. Berrize, Roman ateatzen baloia, Montxi pasadio, Montxi beste aldea, oain gari. Ondo Joriz defentsan, berrize, Montxi ondo, momentuz ondo, hain aldaketak, gari aulkira, Romane bai aulkira, eta atea dia Aner, eta Aner orain baloiakin, Aner zean kontra, kontrol txarra egin du, atze pena. Montxi defensa lanetan, ondo Aner defensan, ederki, eta Joritze bai han eskubi alden, defensa lanetan, Aner, ondo Montxi. Orain Beñat gelitu da bakarrik, oso ondo Beñat, orain bi baten kontra, ea asmatzen duten, ondo, oso gol ederra, Joritzek sartu duena. Oso gol ederra, Goierri bat, Leioak utz. Sufritu ondoren, azkenen, gola sartu du eta behitu. Jokaldi kontraerazo ederra burutu dute eta gola sartu du. Joritze sartu du gola eta gol bikaina. Momentu hontan, Goierri bat, Leioak ut. Ondo, 6 minutu pasa dia, 14 minutu falta dia lehenengo zatia llegatzeko, eta momentuz bikain Goierri. Sufritu ondoren, gola sartu du eta partio aldatzen dan pizkat. Oain presioa pizka gorago egiten nahi dira. Ondo, eta, kornerra Goierren alde.
Aner kateako du, Aner Montxiri, Montxik izkinein, eta berritze kornerra. Oso ondo Montxi eta oso erne Anerre bai. Boa, ez dute sartu gola Anerre ez, barkatu. Beñat. Berriz Aner, baloiakin. Ondo. Ederki. Ondo haidia momentu hontan, Goierri. Oain defensa lanetan. Berriz baloia lapurtu. Beñat. Ondo, Beñat, Julen Montxori. Montxo kontuz hor galdu indutela baloia. Kontuz orain. Eta kanpora, ondo. Hor defentsa latean kontuz ibili behar da, Montxi aulkira eta zat ateatzen da. Bale, baloia aurrera. Ondo, Erne, bale, Julen, ederki, Erne onda eta baloia kanpora. Berrize pixka sufritzen nahi da Goierri, kontuz orain, momentu enten, ondo, zat. Hor, baloia ikutuz. Julenek ezin izan du baloia kontrolatu. Oain presioa kontuz Leioa eta kanpora berriz, Ez da asmatzen nahi Leioa, baina kontuz ibili behar dugu. Julen baloiakin. Beñatek estindu du baloia eta berritze ateko sakea. Aner atzea, ondo, kontuz orain, galdu indutela baloia, Kastri eta alboko sakea. Baloreiaren jabetza esan daiteke Leioaren adala. Baina, Goierri momentuz, defensa lanetan ondo da eta ber horri diausten dion. Ondo, hain ere, berriz alboko sakea. Bale, bigarren zutoinea eta kanpora. Berriz ateko sakea, Julenek ateako. Zabalduta, Zat, Julen, Beñat, Julen baloiakin, kanpora. Anerri pasan ez zion, baina ezin izan da. Berriz egoain presioa, pisa gorago, ondo, Zat, kontuz baloi horrekin, bale, ondo Julen, Zat bestalen, ondo, Zat segi. Falta pitado arbitroak, Zadik egindako falta. Momentuz ondo. Ondo. A ver, Zat, baloiakin, Julen, ondo. Jola. Boa, jokaldi herria zutoinera. Boa, ze pena jarritu. Beste bat, beste geldiketa bat, berriz aurrera, ez du falta pitatu arbitran, ikuste falta izan dela, baina ez du pitau, berriz ez du pitatzen, kontuz hor baloia galdu gabe, ondo. Ederki berrize Beñatek egindako jokaldia eta Julenek ezin izan du bukatu. Venga, Beñat, presioan, Aner bai presioan, Beñat, Julen, venga, Zat,
bakarrik gelditzen zen, atzea bota behar izan du, jarraitzen du. Ondo. Aner, ondo. Arbitroak uste falta pitadula eta aldaketak oain Gari berriz zelaira. Julenen ordez. Falta pitau dio, bigarren falta izan da, Leioan aldetikan. Jakin zazue, bosgarren faltatikan aurrea ja danak dia barrera igabe. Eta ez, bigarrena ez, hirugarren falta ja. Leioa daramana. Ondo Gari, eta kanpora. Oain berrize aldaketa, Aner kanpora eta berrize Jori sartzen da. Oain kontrara zoan Leioa, ondo Jori, ondo presio lanetan, ondo erorin da, zat, ondo Jori, ai, ze pena, bakarrik gelditzen zantzata. Berrize presioan, ondo Gari, beste alde, ondo za Gari baloiakin, oso ondo Gari, alboko sakea, zade mina hartu du eta hor gelditu da. Min ez dago, ezin daltxau. Badirudi jarraituko dela. Nekautengoa. Oain atezaina atea dute, atezaina eta gola, atezainaren gola. Atezainaren gola, Txoriren gola, posible otea. Gol ederra sartu du ba. Bana markagailuan, Goierri bat, Leioa bat. Eta atezaina sartu digu gola. Jaurtik eta ederra egin du eta gola. Julen baloiakin, Julen ondo, kontrola, ondo, eta atezain ederki. Roman defensa lanetan, ondo. Atze gola sartu digun Txorik. Gari baloiakin. Romani. Berrize, Roman atzea. Gari, atzea zaz. Galdin deu baloia. Berrize, presioan, ondo. Roman, zaz. Falta eskatzen zuten, baina horrez da ezer egon. Kontuz beste alden, oso ondo, Roman. Ai! Ondo itxi due. Arriskua jarraitzen do, ondo. Bueno, Zaz kalera doa eta Montxi sartzen da bere ordez. Joritz atea da, Joritz, une honetan Joritz, Montxi, Gari eta Roman zelaian, eta Julen, noski. Kornerra, lasaitzeko, esaten du arbitruak. Txingui esateo lasai goteko. Ondo. Ui. Ondi urten da azte zaina eta alboko sakea, Goierri den alde. Montxi beste aldea. Roman berrize baloia, ondo. Roman. Ai, ezin izan di ondo eman baloiai, baina aukera ederra zan ba. Goierri nintzen. Berrize, Goierri presioan. Ormabikoa saiatu diaiten eta
burukin jokatzeko, esate du Montxi, lasai egoteko, hori arbitroak esango zion, lasai egoteko, Montxi baloiakin. Montxi berrize, Gari, ondo Gari, eta Zutoinea eta kanpora. Jaurtiketa ederra egin du Garik. Oain presioa aurrean, berrize, kanpora, alboko sakea Goierrirentzat, Gari baloiakin, teatzeko prest, Montxi Romani, galdu Montxi baloia eta Leioaren aldeko alboko sakea. Kontuz, ondo, Julen, ondo, geldiketa ederra egin du Julenek. Ama bi minutu lehenengo zatia amaitzeko eta baina markagailuan. Txori berriz baloiakin. Joritz, ondo, Joritz, geldiketa ederra berrize, atezaina, Gari erne onda, baloia lapurtuz berrize Gari. Oain kontuz, ondo Gari, ondo. Taldaketa Gari norde zanerat irten da. Ez dakit arbitro esaten non. Hor esaten nahi da, baloia ikutzen bali madue behin pita ondoren, txartela jasoko dutela. Roman, ondo, alboko sakea, badirudi baloia irten dela, arbitroak ala idasi duta. Beñat, hor kontuz, Montxi, Julindia kontuz ibili, kontrara zoan, ondo Julen, ondo Roman. Defensa lanetan, sufritzen pixkat Goierri momentu hontan. Baina, bueno, lehen ere hola ginen da gola sartu deu beraz. Kanpora, Julen jokaldea markatzen. Montxi baloiakin, Beñat, Joritz, Roman, berriz aurrera, eta Julen. Kontuz hor, oain hiru baten kontra, kontuz, eta gola. Hiru baten kontra, eta Leioaren gola, bigarrena, Txori lehenengua eta Jonek sartu du bigarren gola. Beraz, Goierri bat, Leioak bi. Berriz Leioa aurrera, eta falta adierazi du atezainak. Ez da gize pita duen. Lehenengo ez da gize pita du, baina Leioaren aldeko falta pita du. Bigarrena, Goierri taldeko bigarren falta. Eta horrea ondo, presioan. Joritzek ondo presionatu du. Oain kontuz Julen. Ez du ezer pitau, baina ateko sakea. Joritz, Aner, Roman baloiakin. Anerri pasan nahi zion. Oain presionatzen pizkate Goierri.
Ondo Roman, kontuz orain, bi baten kontra, kontuz, eta gola, eta hirugarrena, Jonek sartutako hirugarrena, Jonek bi sartu ditu, atezaina bat, gure Txorik sartu hirugarrena, beraz, momentu hontan, Goierri bat, Leioak 3. Atzea baloia, Julen aurrera, guain berriz presioa, Bost minutu falta dia atzeen nahiatzeko, Montxi baloiakin, ondo baina, ondo, Aner, ondo, eta alboko sakia. Montxi baloiakin, aurrera, ondo, Aner, bale, Joritz, beste aldea, Montxina, ondo artea eta, azkar, ondo, atezain ederra, geldik eta errendu berritze atezainak. Ondo kontuz orain, kontrarazoan, Leioa aurre, bi bat, 3 kontra, bale, ondo. Segi, Montxi, baloiakin. Kontuz orain, Jon baloiakin, eta, eskerrak. Aurpegian jodio Joritzi, adiri ondo dagoela. Hoi beste aldean kontuz, ondo, zutoia, beste aukera bat, eskerrak, ondo, vale, beste aukera bat, kanpoko taldearentzat, sufritzen nahi da momentu honetan Goierri, bat 3 galtzen nahi da. Eta 4 minutu besteik ez lehenengo zatia amaitzeko. Ondo, ezin izan du baloi hori kontrolatu. Ritmo handiko partia izaten nahi da, bizia, eta egia esan ez oso maitza ona gure taldearentzat. Kastri ateako du baloia. Beste aldera, ondo, Aner, a ber, bizat, Aner berretze, Aner falta indio, ez da izan Anerren falta, baitzik eta alde, txartelatea dio, Leioko jokalariari. Bueno, 3 minutu, 4 minutu hain 3:48 segundu. Atzena llegatzeko, ea olako jokaldi baten gola sartzen duen Goierrik. Aner, a ber, ondo, Anerrekin
bariduri Aner falta indiola. Eta ez dakit, ateako dion, txartela gaina, Anerri txartela. Hirugarren falta Goierrirentzat. Bueno, partidua zaila izaten nahi da. 3 galtzen nahi da Goierri. Lehioa presionatzen nahi da momentu hontan. Eateatzean Julen baloiakin. Beste aldea, Anerri pasadio, Aner baloiakin kontuz horrez galdu baloia. Ondo Aner. Ondo apoioak eskatzen. Ondo kontuz. Julenek baloia galdu du, berrize zat presioan. Berrize Aner berrize baloiakin. Alboko sakea Goierrirentzat. Julen baloiakin. Horrela Julen eta kanpora zuzenen. Bueno, atezain ateatzen nahi da momentu honetan. Ez da egite 6-5 kontra. Ez da egite 5-4 kontra. 6-5 kontra ez 5-4 kontra. Ez da gizargatik atean, berrize atezaina aurrera. Ez da gizartako egiten duen hori, zen hori arriskutsua izan lehike. Lasaitzeko, arbitroak lasaitzeko esaten do. 3 minutu besteik ez, atxeden ailegatzeko. Goierri 1, Lehioak 3. Ondo momentu honetan Beñatek. Txartela askatzen duzadek. Lekua ez usteatik. Zat, ondo. Julen, Beñat, Zat, Aner baloiakin, Zati. Ondo Zat. Kontuz orain, kontrara zuan. 3 kontra, ondo Aner. Ondo izten. Sendoa ez dakiz eskatzen nahi dan. Zeoz esan dio txinguri. Ondo Julen. Venga, berrize, venga Zat, venga Julen, venga Aner bestalden, ondo, Aner. Ondo, ederki, eta gola, Julenren gola, bigarrena. Oso jokaldi ederra, Goierri burutu duna, eta 2-3 jarri dira markagailuan. Goierri 2, Lehioak 3. Oso ondo. Oso gol bikaina, Julenek sartutakoa. Eta 2 minutu falta dianen. 2-3 jarri dia markagailuan. Ez beste aldea zen, baina kontrako apitadu arbitruak. Atzea baloia, oain espero dugu 2 minutu falta dia, atzeden ailegatzeko. A ber, eusten dioten markagailuai. Ondo berriz Roman kantxara, Zat. Beste aldera, ondo. Roman. Berriz atzea. Gari. Ondo, eta falta, ondo.
ondo egindako falta izan da. Eta bosgarren falta izan da Leion aldetikan, minutu eta 51 segundu falta dianen, bost falta bete dituzte, beraz, hemendikan aurrea egindako falta guztiak ziri gabe izango dira, beraz, hor aukera idarra izango du Goierrik. Ea gehiago pitatzen duen. Zat baloiakin, alboko sakea. Montxiri, Montxi hor baloia galdu du, kontuz. Ondo Zat, bueno, aukera erra izan du, eta ze pitatzen duen, atxeden aldia. 2 minutuko atxeden aldia. Zehozer, esplika honaiko, amaika bat segundu falta dianez. Zehozer, esplika honaiko, jokaldin bat, markagailuan Goierri 2, Leioak 3. Eta kronometrokin arazoa dauzkagu, ez da zeron jarri dala, baina ez da zenbat minutu, zenbat segundu falta dian, hor nahaztu india. Baina, bueno, txinguk prestadun jokaldia, eta burutzen duten, da asmatzen duten. Minutu bat eta 39 segundu falta dira. Oain ondo jarri dute markagailua. Julen, Montxiri, aurrera. Montxi baloiakin, bestaldea. Joritzi, oain gari bestaldea. Zadi, ondo. Eta kornerra, ondo. Kornerra, minutu eta 23 segundu falta dianen. Zade kateako. Hordare, Gari, Montxi eta Joritz. Montxi baloiakin, ondo Joritz, ondo. Tentsio handiko partidua dela, jakin da Goierri bebeian daola. Ondo botatako jaurtiketa. Eta arbitroak alboko sakea adierazi du. Ondo, minutu eta 11 segundu falta da. Falta uste pitau duela. Alboko sakea, Leioanentzat, hor presioan Goierri, ondo Montxi, lapurtutako baloiakin. Eta aukera erra izan du ba. Partida berdintzeko. Ezkarrekin jodu eta gora juntzaio baloia. Ondo, Goierri momentu hontan, 2-3 presioan, berrize, eskukin jodo, eskerra, bestela 2 baten kontra zijosten. Erki, 56 segundu, atxeden aldia jatzeko, eta gaina, 6. falta dala, beraz, penalti bikoitza dala. Bai, kejatzen nahi dialeioako, baina hala da. 5. faltaia adirazita zeon. Beraz, doble penalti. 56 segundu. Eta aukera ederra, Montxi daukena partida berdintzeko. Ea, sartzen duen.
Montxi jartiko du, badoa. Jaurti, eta kanpora. Kontuz orai defentsan, kontuz. Ondo. Kontuz Gari, kontuz Julen. Ui, bale, kornerra, ondo Gari, ondo. Kornerra. Atxeden aldia berriz, minutukoa, nik uste ensaiatutako jokaldi bat egin nahi dula Leioak, eta horregatik eskadutela atxeden aldia. Bueno, momentu honetan, 2-3 Goierri galtzen, baina, bueno, itxurosoa da partidua, kontutan hartuta azkena guazela zailkapenean, eta 28 segundu falta dia atxeden aldea jatzeko. Baina ber defentsan lanetan ondo eusten diogun. Eta jakin da falta bat zer dan, falta inezkeo doble penalti dela, a ber lortzen dugun bat behintzat egitea. 45 segundu atxeden aldia jatzeko. Kornerra Leioaren alde, prestatutako jokaldia izango da. Ondo Julen, geldiketa erra. Oso ondo. 43 segundu. Berrize kornerra. Oso ondo. Ui. Ondo, Joriz. Ondo ibili da, ibili da berriz Joriz. Aurrera, oso ondo. Ai, ze pena, beste aldea. Oso atzera bota du, baina intentzioa erra zan. Oain berriz, atezaina hor beste alden. Gari ondo. Bueno, 25 segundu atxedena ailegatzeko. Montxi ateako baloia. Aurrera Gari kontrola. Ondo Gari, berriz, zai. Eta kornerra. Zade kondo. Eta ez da, izegertadan hor. Atezainekin. Eta txartel atea dio. Atezainei. Bultzatzeatek esaten do. Bueno, 18 segundu. Falta dia, kornera, ondo. Erki. Berrize, kontu zoren ez galdu baloia. Bi baten kontra, bain ondo. Itxi dutela, eta gola. Leioaren gola. Eta sendoa sartu gola, laugarrena, ze pena, 7 segundu faltan, atzekalden daun burdinen jodu eta ematen zuen ez ala gola, baina gola izan da, 2 segundu falta dira, 2 segundu besterik ez, atxedena llegatzeko. 2 segundu aurrera, ondo Gari. Pena. Bueno, bukaera, lehenengo zatiko bukaera. Goierri 2 eta Leioak 4. Zeitun etorriko da berrize. Bueno, jokalari berrize kantxan daude, bigarren zatia astea doa. Eta espero dugu bigarren zati hontan Goierrik, 3 gol beharko ditu garaipena eskuratzeko. Ea lortzen duten, da suerte daukaten. Partida astea doa. Montxik ateako du baloia. Roman, Julen, eta behatzi zenbakiarekin Julen, ebai.
bigarren zatia hasita dago. Zat baloiakin. Julen. Zat, Montxi. Roman berriz atzea. Ondo, venga Julen. Roman presioan. Xabi atzea berritze. Momentun Goierri presioan. Alboko sakea. Zabaloiakin Montxi. Bota. Eta gola. Montxiren gola. Hirugarrena. Bo, atezaina lotan narrapau do. Ez da gizin, no? Baina haze gola Montxi sartu duna. Lotan narrapau do atezaina. Gola, eta ez da gizin zerta zeidien kejatzen, baina kriston gola izan da. Bueno, ondo hasi da bigarren zatia. Goierri 3, Leioa 4. Ondo. Oain presioa eskatzen du Leioako entrenatzailea. Dana gaurrea. Julen baloiakin, bestaldea Montxi. Montxi kontrola iezin dio. Ondo. Bueno. Ondo hasi da bigarren zatia. Goierrirentzat. Montxi baloiakin, bestaldea Zat baloiakin, Julen berriz Montxi aurrera. Moztu indiote baloia, kontuz. Jonek bota du eta eskerra kanpora junda nahi. Berriz Julen baloiakin, Julen Montxoi. Zadi pasa dio indarrez. Julen baloiakin. Ondo Julen, ondo, Zadi pasa dio. Aiagoko da, aiagau da, oso ondo. Alboko sakea Goierrirentzat. Montxi baloiakin, Roman, berrize, baloia Goierrirentzat. Roman baloiakin, Montxi berrize, bestaldea, Julen ezin izan du kontrola baloia. Baina, bueno, momentuz, 3-4 markagailuan. Romane falta indio, nahi gabe, baina eman indio. Lehenengo falta, bigarren zatiko lehenengo falta, Goierrirentzat. Zat presioan. Berritze, ondo Zat. Alboko sakea. Montxi oain aurrea. Roman gelditu da defentsa lanetan. Ondo. Julen orain. Kontuz. Ondo, Julen. Zutoina eta kanpoa. Geldiketa eta zutoinan. Sorte pizkat eduki du Goierri, baina momentuz 3-4 markagailuan. Eta zeinik ate behar du? Nik uste Goierrik ate behar du la baloia. Hori da. Montxo gateako du. Zadi. Ondo, Montxi baloia. Ondo, Roman ono. Ui, ze pena! Beste geldiketa bat. Atezaina. Nahiko geldiketa egiten nahi da. Ondo da. Eta Julen ebai geldikarta egin dula momentu hontan. Xabi kejatzen nahi da, falta egin diotela. Baina arbitroak ez du zerpitau. Zadik esaten dio, bueno,
eskua ematen dio. Kornerra. Oso ondo berriz, Julen. Ondo berriz, beste geldiketa bat. Eskua eskatzen dute Leioako talde, baina Montxi galdu indu baloia kontu zolain, eta gola. Montxi galdutako baloia egin, eta Leioaren 6. Ez, 5. barkau. 5. Leioak 5, Goierri 3. Hemen armaietan posible dela esaten due, ea ala dan. Zat baloiakin, beste aldea Montxiri, Montxi kontuz berriz galdu, kontuz baloi horiekin, Juritz, Montxi aurrera, bale, Julen baloiakin, ondo, Zat gora, ondo, ederki, jaurti du, eta geldiketa bikaina berriz, eta kornerra, Goierri nintzat. Zadek ateko du. Beñat Montxi hor berritze. Montxi aukida eta Aner egiten da. Aner bestaldea, ondo Aner. Bale. Joritz baloiakin. Beñat, berriz Joritz. Oain Leioa presioan. Aner aurrera. Vale. 3-5 markagailuan momentu hontan, 16 minutu ondo berriz Julen. 16 minutu falta dianen partia bukatzeko. Eta gola. Eta gola. 6. gola. 6. gola Leioarentzat. Eta ja zailtzen nahi da partidua, ja 6. gora, Goierri 3, Leioak 6. Beraz, 3 aldeko 3 goleko aldea dago. Beraz, sufritzen nahi da Goierri momentu hontan. Berriz kendu diote baloia. Ondo Zat. Falta. Ez du falta pitau. Ondo. Aner, baloiakin. Aner, Joritz. Ondo Zat. Oain ondo mugituz baloia. Zaila daukate bain 3-6 aldean egin. Alboko sakea. Atzea. Ideia hona zan, baina Zat ondo hain momentu enten, oso ona. Ze pena, jokaldi ederra egin dutena, Beñatek egin duena, baina ez da gize pitadon. Gaizki ateatako ateko sakea, pitado arbitroak.
Atzera guain defentsa lanetan Goierri. Estutu inbardu pizkat, ondo. Ze pena. Ze pena Beñatek. Berrize kontuz oain, hiru bidu baten kontra, kontuz bestalden. Ui, eta kanpora. Julen nekatako, Julen askaribili, Julen. Ez da ipita duen kornerra, nik uste eta tekozak ipita dula. Ondo, venga. Bale. Ui, ez da mina hartu duen. 11 zenbakia. Landerrek. Ez badirudi ezarrez, badirudi kolpea izan dela, badirudi burukin jodula. Aulkian. Baina ondo omen dau. Gari oain baloiakin. Beñat. Julen. Ondo. Ideia ona. Baina kanpora juntzaio baloia. Joritzi. Baina defensan. Eta Gari bai. Ondo, kendu diote baloia. Joritz. Ondo. Gari. Eman indiola ez da hit. Ez du zerpita arbitruak. Gali berritze, baloiakin. Jarraitzen du baloiarekin. Eta Gari falta pitadu. Gari falta pitadu diote. Bultza indula eta falta. Kontuz, ondo Julen, badezpa ere. Ia kanasta sartzen du, saskiratzea. Irukoa izango zen. Partida berdintzeko balioko zuna. Aner, ondo defensa lanetan. Gari aurrera. Ondo mugituz lehioa baloia. Berrizeatzea. Iñat, Gari. Bultza indio, baina arbitroak ez du ezerpitau. Ondo Gari, defentsa lanetan. Joritz, ondo. Beñator, defentsan. Ondo Joritz, Beñati, Aner bestaldea, ondo Aner. Jokaldi ederra burutu dutena. Eta geldiketa, baina ona, jokaldi ona indute. Oso ondo Aner, eta Beñat jokaldi ona, atezain ondo dabil. Geldiketa ederrak egin ditu. Aner berrize eta kanpora. 13 minutu partida bukatzeko, Goierrek 3, Leioak 6. Ondo Gari, oain. Onderize, bale, alboko sakea. Mina hartu mendu. Ez da mina hartu dute don Garik. Badirudi ezetz, badirudi. Aner, Gari. Ederra, bai! Joritzeke jaurti du eta iaia gola. Kanpora junda. 13 minutu partida bukatzeko. Oain Goierri aurrean, presioa egiten. Danak aurren. Ondo Aner. Defensaletan. Julen, ederki. Bain kontrarazua. Ezin izan du atea. Aner bestaldea. Gari. Ondo. Joritz. Bestaldea ondo. Junin zaio, baina bueno, ideia
Ederratzen. Askotan ateratzen dira atezainekin, ez da hit. Zertako aurrez arrizkatzen duten. Bueno, badirudi partio erabakita da hola, baina areto futbolen ezer ez da egoten erabakita, Aner, ondo, Gari, pena. Sendoa baloiakin aurrera. Eta ateko sakea, Julenek ateko una. Markatzen da jokaldia. Gari, Aner, ondo. Mira, Gari. Sendoa baloiakin, bestaldea atzen ondo mugituz baloia, Leioa momentuetan falta Beñatena, adiraziduna. Goierrik 3 falta egin ditu bigarren zati hontan eta Leioak bat berarez. Julen, Iñati, Joritz, berrize, aurrera, burukin atera da, atezaina eta alboko sakea Goierren nintzat. Gari eta Joritz hor, alboko sakean, Roman baloiakin, atzea, Juleni, baloia mugitu, Julen aurrea pixkat, Gari pasadio, ondo Gari, jaurtik eta erra induna, baina atezaina erne ibili da eta gelditu indu baloia, kornerra. 11 minutu, eta 42 segundu partida bukatzeko, Goierrik 3, Leioak 6. Ondo, pase derra, aize, pena, Romanek laugarren egiteko aukera izan du, baina, atezaina berritze gelditu indio. Korrera, Gari, ederki Gari, beste aldea, Joritz, ze pena, baina, behintzat baloi ez dugu galdu, Romanek ateako, alboko sakea. Anerri bota eta kanpoa. Txorik ateako, baloia, eskinea, ateko sakea. Roman, oa impresioa Leioaren aldetikan, ondo Aner, ondo, Gari pasadio, Gari baloiakin, Anerri pasadio ondo, aurrera, ederki. Gari, Anerri pasadio. Hora impresioa, berrize, Aner ondo, Gari ez da iegauko. Berrize, ateatzen da atezaina.
ber, lapurtzen deun baloia hor. Roman, kontuz hor. Pivote lanak. Ondo Julen, ondo. Ederki, Julen. Bigarren aldiz gelitu du la baloia. Hala ere, Leioa jarraitzen du aurrera. Ondo sendoa. Atzerago. Xabi atzeago. Txori pasadio eta alboko sakea Goierren intzat. Hamar minutu besteik ez, partio bukatzeko. Goierrik 3, Leioak 6. Zaz irten da berriz zelaira. Julen aurrera eta Jon baloiakin. Ez da irten. Orain Joriz baloiakin. Zadi, ondo. Romanan herri. Aner baloiakin. Baloia Leioarentzat. Pausoak eskatzen ditu arbitroak. Atzea baloia Xabi, aurrera Jon hartuko baloia. Horma bikoa egiten saiatu da, ez da zai ondo datea. Kontuz baloi horrekin galdu indu baloia. Eta kanpora eskerra, kanpoa bota duten egin. Julen baloiakin, Aner eskatzen dira aurrea juteko, Aner baloia beste aldea, ondo, Joritz, eta alboko sakea Leioarentzat. Berriz, ateatzen da atezaina. Ondo Julen, Roman, Aner, Zadi, ondo Hormabikoa, galdu indute baloia, kontuz ondo Aner. Defentsa lanetan, 9 minutu, partio bukatzeko. Goierrik 3, Leioak 6. Sendo baloiakin, berrize, Hormabikoa. Romanek bota du baloia kanpora. Ondo Aner, kontuz baloia, galdu indula baloia, eta hauain kontuz, eta gola. Eta gola, 7. gola, Diego sartu duena. 7. gola Diego sartu duena, RS sartu du. Bigarren zutoinen bakarri gelitu da, eta bultza besterik ez du egin behar. Markagailua, Goierrik 3, Leioak 7. Eta 9 minutu falta diala partida bukatzeko. Atxeden askatzen duten bakoitzean ez da egit kronometrua ize gertatzen zaio, baina zeron jartzen da. Minutuko atxedena izaten da. Ja Goierri ze dauke partioi buelta emateko. 3 eta 7 doaz.
Beraz, presio pizkate inez, golen bat sartzen duten, orain atezaina kendu du Txinguk eta jokalari bezala jarriko du. 8 minutu eta 34 segundu partida bukatzeko, Goierrik 3, Leioak 7, eta orain atezaina atea du, Montxi atezaina. Beraz, arriskatzen nahi da. Arriskatzeko unea da, ea ondo ateatzen zaion Goierri. Gari baloiakin, Montxi, berrize, atzea Joritz, Montxi, ondo Roman, ondo Gari, baloia muituz, Joritz, Gari, Montxi, berrize, Joritz, ondo itxi dute Leioakok. Ze pena, kontuz. Kontuz Julen, kontrolatuz baloia, aurrera. Kontrolona, indutena, kontuz, ondo Julen, berrize. Kornerra, Leioaren alde. Zaila ikusten daia partidua 3-7. Berrize, Montxi irtengo da, atezain bezala. Oain presioa, Leioa presioa. Joritz, atzea Montxi aurrea. Ondo, oain muituz, ondo. Aurrera, ondo. Ai, ze pena. Hasieran ondo mugitu dute baloia, baina azkenen alboko sakea Goierri nintzat. Gari, Montxi, Romani beste aldea, oso ondo, baloia mugitu zat. Berriz atzea, Montxi, oso ondo, eta gola rebote, Joritzek sorti pixka batekin defentsan jodu eta 4 eta 7 markagailuan eta oain berrizek jarraitzea 6 minutu falta dira ea sorte pixkat eukitzen duen. Roman baloiakin galdu indo, ondo Joritz, berrize atzea, berrize Montxi aurrera, ondo, Montxi beste aldea, pena, beste alden Joritz zeukan bakarrik, Gari, oso ondo Gari, atezaina bai ondo, Gari bultza indio, baina arbitroak ez du ikusi, Joritz, ondo Joritz, oso ona, pase ederra, bueno, azeiru geldiketa, azeiru aukera auki dituen Garik. Sorte txarra azkenen, bakarri zeon, ezin izan dugu gol izartu, 5. izango litzake, eta bueno, 5 minutu 55 segundutan, egia esan, oain partidua bizin dao, badirudi bizini daola. Atzela, 4-7 doaz, baina bueno, 3 goleko aldea, baina
A ber, pena, Joriz, pena. Joriz egin dio baloia, eta atxedena, Leioak eskaudu, atxedena. Dirudi urduri jartzen nahi diala, eta jokalai lasaitzeko eskaudu atxedena. Goierri ondo, 4-7, oain presioa inez, ja galtzeko gutxi dauke, dana galduta dauketa, beraz, suerte pixkat, eukitzen neun, da falta dien minutu hauetan, 6 minutu hauetan, 3 gole egiteitugun. Denetik ikusi dugu kiroldegi ondan da. Ale, agur. Esperantza pizka beti euki behar dela. Zailkapena ikusten malima dugu, azkenagoaz, baina segun nola behitzen dan ere, buelta eman da, zalaik lehenengo jutia. Ondo Julen, bale. Alboko sakea, Leioaren alde. 5 minutu eta 24 segundu partia bukatzeko. 4-7 markagailua. Ondo Roman, Berriz alboko sakea. Eta kontuz. Ondo. Berriz aldaketa, Montxi atezaina. Ondo. Ez da zegertadan. Hor Montxik ezin zuen baloi ikutu, o ez da zegertadan. Falta, ez da ze pitaukon. Bi aldiz jodula baloia. A ber ze pitatzen don, ez da ze pitadon. O neurri ez zeudela. Ondo Montxi, gode, geldik eta erreindu eba. 4 minutu eta 54 segundu. Partia bukatzeko. Montxi berrize, Joritz, atzea, alboko sakea. Atzea gari. Ondo Roman, Zadi, kontrol horiek. Kontrolak ondo inbehar dia bestela. Hor galduzkeo, baloia galduzkeo, arrisku handiko jokaldi egin dezakete Leiokok. Gari Montxi berrize gariri. Ondo baloia muituz, alde batetik bestea. Montxi, Roman beste aldea, ondo Montxi. Ondo, eta kornerra. Ondo mugitu du, baloia Goierrik, eta kornerra. 4 minutu 3 segundu, partio bukatzeko, 4-7. Arriskatu inbar da, bestela. Ondo, zeit, atzea berrize, Roman Montxiri. Joritz.
ondo, Joriz berrize baloiakin, Montxi Joriz berrize, uaa! Erra botadu ba. Langa jodu eta berrize kornerra. Baina aukera ederra izan du ondo gari, pivote lanetan, berrize kornerra. Horra, aida, baina ezin asmatu, ondo aida, baloia mugitzen alde beti bestera. A ber, txerrikitu abiatzen duen, Roman, oso ondo, Zait berrize atzea, Roman, Joritz, Roman berrize, Zait, ondo Montxi, eta sorte txarra eta gola, Zadek sartutako gola, bosgarrena, 5:07, 3 minutu eta 13 segundu falta dianean, eta partidua gori dago, gustora, 5:07, bintzat galduta zeon partidu bat, oain, bintzat lehioa sufritzen de momentu enten, arbitroa ingon ez da enteratu, ez du ondo ikusi, baloia nola zigon, zein nazan, ondo berrize, Goierri, Gadi, ondo Gadi, falta indio, ez dait, hor Gadi kontuzibili behar dezu, eta gora. Arbitroak ez ikusian egin du, ikusi du baina ez du pitatu nahi izan. Zelai erditik ateatzeko, Skaudio Roman Gariri, berrize, 2 minutu eta 43 segundu, partida bukatzeko, Gari, Montxi, berrize, Joritz, ze pena! Ideia ederra zan ba! Sad ez da llegau azken bigarren zutoi hortan, baina Joritzek bialitako baloia mundiala zan. Oso baloi hona zan. A ber, ze pitatzen du baloia, gure alde pitatzen du. Goierri, venga, 2 minutu eta erdi, Sad, mugitu baloia, ondo, Gari bestaldea, Gari, ondo muituz, Montxi, Gari berrize, bota, presioa noain, ondo Gari, galdu indula baloia, eta gola. Gari galdu baloia, eta gola. 2 minutu eta 2 segundu faltan, 8. Eta nik uste gol honekin erabakita gelditzen da la partidua. Pena bat izan da, hor galdu deula baloia eta atezaini gabe gola sartu du. Oain berrize eta berrize gola. Oain berrize gola, sendoaren gola, 2. gola seido, 9. gola. Pena bat, 10 segundutan galdu deula baloia. Urduri dare, oain ez da ize gertatzean, urduri dare, ordain Gari txartel horia, buelta emateko, esaten dio, eta atezainei bai, sendoa uste atea diola, txartela, ez dakit zain dian, diskutitzen, baina tentsio handiko partidua, 5-9, Montxi, Sad,
Roman Montxi minutu bat eta 46 segundu. Zat, berriz Montxi. Berriz baloia galdu dugu. Txori baloia aurrera eta gora. Joritz ondo, Zati, Zat atzea berritze, Joritz berritze Zat, ondo, venga Zat, a ver, ondo, pena, atzean gelditu zaio baloia, ze apitau do, ze pitatzen do hain, ez dakit hori lehioaren alboko zakea zan, baina ez dakit, ze pitau do, arbitro ez dakit zentrauta da hon. Ondo, Roman aurrera, Montxiri, baloiaz muituz. Ondo, Aner beste erdira oso ondo. Ondo, Joritz, eta kanpora, jaurtik eta erra indu ba. Baina kanpora, duten zaio, minutu eta segundu ba, falta da, partidua bukatzeko, eta zan behar dago, saiatu diala, Goiarri saiatu dela partioi buelta ematen, baina ezin izan zaio oso jokaldi erraz, Adek sartu duena oain. 46 segundo partio bukatzeko, 6. gola Goiarri nentzat, Goiarri 6, Leioak 9, partio erabakita dago, baina bueno, egia zan, al izan duten egin dute Goiarrikoek 39 segundu partia bukatzeko. Montxi berrize baloiakin muituz, beste aldera Joritz berrize zutoien jodo. Leioaren aldeko alboko sakea eta kontu zuen. Berrize, 29 segundu. Roman Anerri. Galdu berreskuratu berrize. Goiarrik, ondo, Joritz, ondo. Ze pena. Jarraitu due. Ondo, Joritz. Ideia hona zan, baina ezin izan due jokaldia burutu. Bueno, ja 9 segundu falta dia partida bukatzeko. Saiatu dia Goiarriko, baina azkenen 6 eta 9 markagailuan. Espere hurrengo partidoan irabaztea eta ja gutxi 2 segundu eta kanpora. Partida bukauta dago. Goiarrik 6 eta Leioak 9. 0 bukau da partidua. Urretxun azken emaitza 6 eta 9. Txalo bero bat Goiarrirentzat. Ea urrengon emaitza hobea eukitzen dugun. Eta zuei entzulei urrengor arte eta mila esker, aio.